represente. Sé que tenéis miedo. Nos teméis a nosotros. Teméis el cambio. Yo no conozco el futuro. No he venido para deciros cómo acabará todo esto. Al contrario, he venido a deciros cómo va a comenzar. Voy a colgar el teléfono. Y luego voy a enseñarles a todos lo que vosotros no queréis que vean. Les enseñaré un mundo sin vosotros. Un mundo sin reglas y sin controles, sin límites ni fronteras. Un mundo donde cualquier cosa sea posible.
2 agujas de brújula. Los pies giraban hacia la derecha. Norte, noreste, este, sureste, sur, suroeste. Se detuvieron y después de pocos segundos giraron con la misma calma hacia la izquierda. Suroeste, sur, sureste, este, noreste, norte. Yep. Gabon. Bueno, ze desastre gitarrizketak aurten. Aurreko astean Zoomekin giztan problemak, eta gaur, hori, ikuste zuen bezala, pixkat nire habitatetik kanpo, hor YouTubeen gaude, Twitchen egon delako hor dirudinez movida bat. Gainea, igandean igon nigun aurreko gitarrizketako bideo bat hori, eta igandetik gaur arte ez nahi sartu ordenagailuan, tio, da gauza bat, batzutan puta redes, tio, en fin. Gabon, Mikel, zen moduz. Zuzenaren arazo, majo. Bai, arazo, baina hau ja da, arazo extra, en plan, pixkat... Grazia moteko. Bai, gainera, esan dizut justu proba egiten ari ginean, ez justu aurreko urtean bigarren gitarrizketan justu gertatu zela hause bera. Bardina, ez? Hause bera, bai. Eta gero bueltatu zidaten kontua, eta espero dugu, orain berriz ere, ez eukitzea arazorik Twitcheko kontua berriz lortzeko, ze, ostia, bestela azken 2 urtetago lana pixkat pikutara jungoa, baina, bueno, gaur ez gara horrekin preokupatzen jarriko, gero si eso, ohera juten naizenean preokupatuko naiz ni, baina, bueno, gaur gitarrizketa bat dauko aurretik, eta guazen gitarrizketai buruz, gitarrai buruz eta musikai buruz hitz egitea, ez? A tope, hori. Hori. Bueno, azteko beti eskatu hoi dizudana da, pixkat zeuen burua aurkezteko, nondik zatozen, pixkat musikarekin ze erlazio daukazun eduki duzu, noiz hasi zinen gitarrarekin, edo beste instrumenturen jotze duzun, bueno, pixkat horria zeuke kontatu nahi guzuna. Ados, bueno, nire izena Mikel da, erromokoa naz, eta, bueno, musikan munduen ja sartuz, esango nuke 8 bat urtegaz hasi nintzala hori gitarra joten. Are gehiago, ni hasi nintzen hori pianoa joten, tio, hasiera baten. Baina apurtxu bat sartuta con cazador, bakizu, ez? Gurasuek eraginda, eskaten dotzu, ez? Musika eskolan, instrumentu bat erabaki. Eta nik gure neban arpa jutea, tio. Baina zegoen cojones, arpa egiteko. Zegoelako musika irakaslerik arpa emoteko. Orduen sartu ninduten hori pianoa joten, da gero bai, ja eskolan, izen zan, tipo... Eskolaz kanpoko ekintzak, baina ez iran eskolaz kanpoko. Osea, zan jantokiko ordu horretan, egiten genuen tipo 45 minutu edo, gitarra klase ez, baina zan taldean eta hori, orduan. Hasiera baten, bueno, ondo, baina hasi nintzen apurtxoet pikatzen, tio, da basegoen, ez, maila desberdintasun hori, koño, zen gainerakoek egiten zuten gitarra, baina saskibaloia egingo lukete bezala, ez? Igual lehenen urtean ondo, baina ja ikusten zan, niri gustatzen zitzaiala, ez, instrumentu hori, eta da hasi nintzen ja autodidakta modun. Hau izen zan gitarra klasikoarekin, ez gitarra elektrikoarekin. Eta hori mitiko, gitxi gora bera, ni bilbidea, ez esango nuke, tio. Normalean eta, zer barkatu? Normalean baietz. Musika eskolan ez bada, Lango Akademia edo, talde klase antzeko horretan izango da. Eta gero, nire historiako urrengo kapitulua, guztiok bez izan duguna, da gitarra, armairu barrun lagatea, tio, konturatzen zarelako ez zarela Herman Lee, eta ez da posible, tio, 2 urtetan ezin izetea kapasa hori egiteko, Eddie Van Halenen sololik, zailena, da pikatzen zara, nerabe bat zara, tio, eta botatzen dozu gitarra alde batera,
Da, bueno, heldu zan egun bat, non nire lehenguzuagaz, erdu nintzen, eta nire lehenguzuak eman zuen, urte bete askoz jota, gitarra joten, tio, eta ikusi neban, eta joten zauen de puta madre, urte bete bakar bat ez egoteko. Eta ja horrek pikatu ninduen, tio, esan neban, tio, berak alba dau, nik bebai alizengo dut, da gaurko egunera arte. Idas y venidas, bai, holan jarri zuhur, tio. Inbidiagatik, jo que se, tio, izan da, villano baten hasiera edo. Etzekiat iri lehenguzuak gaur egun ze jotzeik, baina, ostia, ik asko jotzek. Keba, berak kontrako bidea egin dau. Bai, orain laga dau berak gitarra armairuen, tio. A destiempo. Bueno, nik esan berdeat hori normalean juten aukela pixkat gonbidatu nahi daten jendea igual taldeak apuntatzen edo zea, baina gire kasuan directamente ikusinean nire Instagrama eta izanaren plan de, tipo honek jotzeik eta tipo hau gonbidatu eskerrik asko giri, tio, en plan holako gauzak, benetan, esatek, dek mitiko eta hau beste jende, hau ia gonbidatu denekin, baina gonbidatu askokin mateziken sentsazioak esan deken inbidia hori, en plan de, ostia, praktikatzen jarriko nahu, en plan de, hasi berdiat igual ordu gehiago sartzen honi, mateik olako zea bat. Baina, bueno, hori, beti gustatzen zite baita ere gonbidatu pixkat, mateako ipe pixkat, ez zuritzea, baina ez benetan. Asko jotze. Praktika kontu da, benetan, ez dagoela, urteekin ikusten dela, hori, ez dagoela beste truko magikorik, tio, ez esteroiderik, ez gitarra munduen, tio, ikusten dan bezala, tio. Igual, baita, norbaitek praktika, igual ordu gutxiagokin lortukula emaitza hobea, igual, hor ja sartzen da, ez pertsona bakoitzaren erraztasuna, edo, baina orokorrean, praktika. Ganera oso gai garrantzitsu eta interesante da hori, gero sar gaitezke horretan, gure basu. Praktikan? Bai, praktikan eta hori pertsona bakoitzaren ahalmenetan eta hori nahiko interesantea da. Bai, justu praktika aipatuta, badakik zein dan youtuberra Music is Win, Nashvilleko mitiko. Tipo horrekin zian behin, junuan NAMM show hauetako batea, eta galdetu zoan gitarrista pilo bati, en plan de deskribatu hiru hitzetan zer den gitarra jotzea, ez da? Batek esatezian Serve the Song, beste batek esatezian no seke, eta Petrucciik, Michelangelo Batiok, eta beste pare batekeo hiru hitzak izan dituan practice, eta hor gelditzeke argi, ez? Azkenean nahi badak nivel batera iritsi, ordu batzuk sartu behar dizkokela, ez? Bai, argi dau. De hecho, erreferente modun, azken bi urtetik bueltan batez ere izendo dana, eta ez da nire instrumentuan, el estepario siberiano, tio. Oso, ezaguna izango oso fijo, tio, oso tipo gaztea, tio, ni horregaz flipatu da geratu nintzen, zenbat deko, 25, 26 bat urte, tio, makarrada bat. Serio? Bai. Da, klaro, berak bebai esaten zauen, claro, Petrucci batek esaten badotxu edo joder, atxo bat dala, tio, da purtsu bet fosil. Bai, tipu gazte bat, etorten bada, eta esaten badotxu, tio, eske, honen kontu da praktika, eta berak esaten zauen, tio, ni hasi nintzanean, egunean, 8 orduz, instrumentuari egurre moten, tio, aldaketa, eske, praktikoki artifiziala izen zan, claro. Hor, lehen galdetzen genduen zalantza, nork dekoz sartzeko moduko 8 ordu, edo kalitatezko 8 ordu. 8 ordu igual izan daikezuz, bai burue beste gauzetan, edo bizitza ez da horren robotikoa. Baina, bueno, beti egongo da holan pertsona ursarta bat, tio, nork emango dut zonkaina, eta igual nik ez dut zalantzan jartzen, ziur sakrifikatu izan dauela, asko, helmuga horretara heltzeko. Bai, segurazki, baina bai, ikizan deken hori dek, ostia, 8 ordu sartzeko, nondik biziaiz, ze jateek, baketak etzio jateik, ez? Claro, on igual bai, edo zanatoa, da bilela, edo,
Bai, onziurrenik baietz, baina, ostia, leku horretara heltzeko, gozea pasa izen bizu, Bai, hori fijo. Edo behintzat beste lan emateuki, eski, klaro, ez baldin badokak lanik, ez baldin badokak... Claro, horretan, bueno, berak bere kasuen edo nik behintzak ezagutzen doten beste kasu batzuetan, gehienetan holan ases de la baraja ezagutzen doguzanak, tio, gehienetan musikari bezala lan egiten dute, claro, bada lanpostu bat, zeinek imentzen dotxun, praktika ordu horiek martxan jartzen eda aplikatzen, edo gehienetan, alanda be, gero ezagutuko zu ziurrenik tabernari bat, dala Red Master bat, eta fijo, zen ezagunak dotez, bai, tio, eta hori gertatzen da. Red Master askoziok. Horregatik, tio, orduen, karo, eta, zuriz geratu naz, tio, ez da esango noben. Baina bai, horren hildotik, tio, oza, kontue praktika dala, da hori dala el kit de la cuestión. Bueno, segurazki bueltauko gaitu gero berriz tema ontara, iriste gaitu genean teknikaren atalera, baina bueno, etxaket inoiz ikusi egin gitarrizketarik, bestela tranquil, 3 ataletan banatzea normalean, berez lau atalitua, baina normalean hainbeste ligatzea gaitu gizketan aurreko 3 ataletan, laugarrenera ez gaitu gela iaioiz iristen. Horregan, nire asmoa baita izaten dek asko jota ordu terdi bat egote izketan, ordua, oera Aztu nahi ez izeteko, ez? Bai, eta baita YouTubeen, gaur YouTubeen ari garela zuzeneko egiten, baina gero diferidoan ikusteunak ez izateko 3 orduko totxazo bat, ez? Incluso ordu tardiko totxazoa nahiko kafe para los más cafeteros esaten dena ditzen da, ez? Baina, orduan, 3 atal horiek dira, alde batetik komposizioaren atala, bale? Gero daukagu teknikaren atala, eta gero daukagu gusto pertsonalen atala, bale? Orduan, komposizio arlotik hemen izenburuan jarri ditugu, ez talde ezberdin asko ezela, eta orduan, imaginatzen talde horietako bakoitzean ezberdina izango dela, baina, gaur egun gehien bat zeta laun zabiltzan ez, pixkat, nahi badezu ikuspuntu hortatik erantzun aldezu, bale? Galdera hauek. Orduan, lehenengo galdera da, hau dira igual, nahiko galdera klitxeak formato honetan, baina uste dut direla galderak normalean musikari egiten zaizkien entrevistetan ez direnak hainbeste egiten, bale? Orduan, lehen galdera nahiko, nondik sortzen da kantu bat, ez? Melodia batetik sortzen da, riff batetik sortzen da, inkluso riffa baino lehenago harmonia bat aukeratu eta harmonia hortatik sortzen da, nola da prozesu hori? Zuen kasuan. Hostia, baina, zuk pentsa baino galdera hobea da, Bueno, da... Betiko formula hegemonikoa, hori, instrumental bat izetea, eta gainetik gero ahotsa jantzi, edo letra atera, horretaz baliatuz, baina, gertabit izan zaite olerki bat idatzi, eta horri instrumental bat jarri, edo, jo que se, banda sonora batetik motibo bat ateratzea, ez? Edo motibo horretaz abiatuta, jo que se, pajeo bat hori igual justo ez zait gertatu, baina dinotzut banda sonora, telefono dei tono bat esaten dutzuan bezala. Azkenan motibo bat aukeratu eta motibo hori jantzi, ez? Hori da. Edo beste leku batetik entzundako kanta tradizional bat, eta horrek dekondo nue, tio, zen, karo, ganera oso mugatuta gauz garabiltzan testu inguruan, tio, zen, ametik urten da, beste sonoritate eta beste komposak eta lan zeharo desberdinak existitzen dira, tio. Bai indiar musikan, izango litzatekela justo desberdinena eta igual guretzat asonante egia, baina ez gara horren urrun joan bier, osea, inkluso musika zelta eta zeharo desberdina da, gu ohituta gauen horregaz konparatuz. Da orduan, ez da egite erantzun dutxun apurtzu bat atarretatik junnaz, baina ez da egite, ez dau formula zehatzit edo hegemonikorik.
Bai, hori, zure kasuan ez dela izan beti formula bat, baizik eta batzutan bat, bestetan beste bat. Hori da, bai gehienetan, oinarri bat izetea, gitarra, bateria, eske hori da errazena, tio. Claro. Basabiz denboraz larri edo, jo que se, tio, sortzi kanta eko Samari zen behar dire dizkan, aprietale, tio. Etxate 3 riffs. Hori da, tio, eta gainetik berborrea, eta listo, tio. Da, irteten dana. Hori da modurik errazena. Bai. A ber, berez, hemen nik uste konbidatuen eguneko handienak beti esaten dula, bai, riff batetik abiatzen direla, riff hori bateriakin jantzi, bajua eta bai, ja, struktura guztia, ez? Noizbait, bai, norbaitek esan dudala, igual, letra bat egin, eta letra horri musika bat atera, eta gero letra hori melodia bihurtu, eta bueno, bai, bide ezberdinak daudela, ez azkenean. Baina, bai, nik uste orokorrena dela, orokorrean musika, bueno, ez dakit musika indiarrean igual melodiak dauka indar gehiago dauzkaten notakan kopuru eta hori ikusita, baina ez dakit, nik uste eta erritmoa, erritmoa, eske hori, karo, ezin daiteke melodia ulertu erritmoa barik, eske algebra komplexua da. Eske nahi hasieran hola pixkat musika egin du entzun da zen en plan de baina hori da desafinatua, en plan, no me mola. Baina gero konturatzen zea, realmente ez dagoela desafinatua, en plan, desafinatua egon daiteke ni abeste, hori dago. Claro, ez dago afinaziorik, de hecho. Zeu, kantan hasten zarenean, bez, ez hau desafinatute, tio. Ez dago afinaziorik, ez? Osea, dana da eskala kromatiko bat, kontu da zertara zauzen oitute, tio. Orduan, segun eta zertara zauzen oitute, karo, eskala maiorrera, karo, super perfecto, tio, ez dakit zein ertzioetan dauden notak, ez naiz horren frikia, baina, hori, klaro, zultzako hori da eredu hegemoniko hori, ez? Orduan, horretatik arterako dan edo zer, tio, zurien txartu emongo txu, belarrire. Bai, ala da, hori da. Asinpolaz da, Hasieran jaza askotan gustatzen ez dan bezala. Nei behintzat, dauzkalako estruktura kromatiko batzuk, edo estruktura ritmiko batzuk, ez gaudenako dituta entzutera, ez baldin badegu txikitatik jaza entzun, ez? Hori da. Bai, modu, erraz ulertzeko, eske hori izango litzateke, jaza inkluso izango litzateke, nire ustez, kulturalki ja onartua dagoen zehozer, Osa, gure kultura oksidentalean ja nahiko barneratuta dagoen zehozer. Jasa garito baten entzun dezakezu eta esabiz, ostia, tio, juntzaio ahotsa, tio, edo, jo que se, sabes? Igual doriko bat, edo, entzun dezakezu, ez da guartzen. Igual, arreta jartzen badutxozu, edo, azten bazar, igual, hausnartzen apurtxu bet, bai, ikusiko zula sosera raro badauela hortik. Bai, eberez, tio, nahiko... Osea, pasa desapercibido. Azkenan pelikuletan eta beti banda sonoretan eta dena ez dago maiorrean. Eta zenbat giro eta zenbat interkambio modal egoten diren. Más o menos gaude ohituta pixkat. Baina, claro, sentsazioak bilatzeko. Beti ere ordea musika internazional, musika occidental kontekstu hontan, ez? Bai. Hombre, gero hartzen badago hori, hegemonitate horren hegemonitasuna, ez? Izango litzateke ja 190 eskala maiorrean. Fijo, aplastante. Bai. Eta grados 1, 4, 5, igual algún 6 por ahí, tampoco más. Hori da, betiko estrukturak, tío, eta, a ver, horrek badeko bere izena, bai, osea, nire musika taldeko beste gitarrak esan ostan, formula hori, berez, horrek badeko la bere izena, tío, eta da Kiss. Keep it simple, stupid. Da, Kissek hori patentaute. Bai, Funtzionatzen badau, tio, zergatik aldako zu, ez? Betiko leloa. Orduen, horrek, funtzionatzen badautzu, tio, zergatik aldako zu. Hirugarren diskan, tio, melodia bardine, da ez dakizen bat biztaldi. Ja. Zertarako aldatu. Bai, funtzionatzen baldin. ACDC, 3 akorde lau. Bost, asko ziota, tio. Beitu. Bai. Osea, kontu da, musika ez dala beti izan biher superteknikoa, edo, claro, gero horretan sartuko gara igual apurtzu bat gehiago, ez?
sartu nahi batzu, orain, nik berez estruktura hau daukat jarrita, baina gero sobre la marcha gaia jarraitu duzakegu arazoi. Eske ni juten naz adarretatik pensako, azten naz berbaiten... Ikuste baldin badeu gai dela gauza asko desbariatzen, ekarriko zaitut ni berriz ere berriz. Vale, perfecto. Hori esaten nahelkizuna, tio. Adibidez, musika egiteko zedea desberdin ditzake guain helburu edo... Bate izan daiteke, hori show off, teknika erakutsi, tio, puto amonaz, badauz asako gitarrista horrelakoak, tio, eta niri asko gustaten jataz. Gero badau, sentikortasun puntu bat, edo haien arteko puntu erdi bat, ez? Badauz, talde famatu asko, tio, nitzako teknika aldetik, igual ez direzela, eske, ez da onak, tio, naiz eta oso adierazpen, ez, arriskutsua izen, tio. Baina eske horrek ez du zertan esan nahi musikari onak direnik. Zeratik, lortu izen dut nik hori, ez, orduan, zozer egin dabe nik ezin dodana. Ez, orduan, ja, horre haitzik, ja, leku bat merezi dabe, edo gitxienez txapela erakustea, ez. Orduan, lektura hori egitea, tio, bebai, interesantea da, tio, zen beti ez da musikaria hori teknikaren eskutik joan biero. Batzuetan, beste zentzu batzuetan, edo oso eredu kontzeptual baten, grafiko baten, albumetan, ez, jo que se, marrazkiak eta igual, ez dakit, edo bideoklipetan oinarritzen zara gehiago, segun eta zein talde, que igual musikaldetik ezer gitxi, batez ere punkaren aro berrien, eta gero eredu grafikoetan eta bideoklipak asko zaintzen dabez, tio, jo que se. Eta estetika bat mantendu talde bezala, eta... Hori da, ben jart eta hauek, tio, osea, musikaldetik sin más, sentsazionaldetik sin más, adibidez gero sortu dabe, tio, pertsonai bat, edo... Bale, niri ez jataz guztetan igual, tio, baina jendei, dozer sortu dabe, hori ez ez da xina da, ez? Ados nago. Aurretik aipatzen zenun betiko burruka hori, ez? En plan de entre teknika aplastante edo feeling hori, ez? Nik uste hori beti hori egontzen oen dela 40 urte, dago orain eta egongo da hemendik 40 urtera ere, ez? Iraungo du. Eta gero baita aipatu dezuna, talde batzuk igual oso onak izan gabe teknikoki jotze dutela ondo, hor nigo horatzen naiz nahi irakasleak esatezian gauza bat, eta zira hori, akademian hasi nintzenean ikasten eta hori berakin, beha da, maestro jazero puto, amo. Eta tipo esatezu, igual talde horrek kantan jotze ditu 4 akorde eta pare bat lik, baina jo behar dira ondo. Eta manion arrazoia hor, zezan en plan de, hostia, claro, guk esaten dugu, pues un sol, un fa, eta hori sobratuta inaldegu. Baina gero igual gitarrista espezifiko horrek ematen dio toke bat, igual soinuarekin, edo nola artikulatu duen, ez dakit ze voicing erabili duen, okurritu zaizkigun 1000 gauza, ez? Eta igual horrek ematen dio baita berezitasuna, nahiz eta berez betikoa izan, edo? Azkenean... Noski, behitu, niko goratzen dut, ondala... Iaz, izen zan, jun nintzen hori gatibu ikusten, tio. Ez da indola hitzen dan gitarristan, nire errua, igual zu bakizu. Elkarrizketan nun, justo aurreko denboraldi azkena, bera elkarrizketatu nun, da Aimar Arejita. Puto fiera, tio. Jun nintzen eurak ikusten, da, jaro, gatibuk, ez dekoz holan solo super, eskakizun handikoak edo, teknikaldetik bentsat. Baina, tio, ikusi nauen, hori tipoa barkatu, jontza idala izena. Aimar Arejita. Aimar ikusi nagan hori, holtzga gaienan, tio. Da, solo guztiak, notaz nota, tio, garbi eta oskarbi. Tio, horrek baeko bere merezimendua eta baeko bere meritua, ez? Eske tipo horrek jotzen du nahi du. Super ondo, tio, eta geratu nintzen hori, harritute. Da, igual esan nire generori gustokoena, ez da teknika aldetik nire gitarristari gustokoena. Lana eta profesionalitate hori baloratu behar da, tio. Eta, hostia, txapela kentzeko moduen. Hori
Eta hau ere da, nahiko tema rekurritua, ez? Metalaren munduan gehien bat, mitiko de... eske ez baldin badu metala jotzen, ez txarra da, edo... garela oso kritikoak, ez? Garela oso, ez dut ezaten du gatik edo nigatik en si, baina garela oso haterrak edo. Dague bai, ziur badaukagula hor arantzaren bat oraindik. Bai, gure bai pixkatu. Hijo, baietz, tío. Ezin gara, nola esaten da, deseraiki horren erraz, tío. Metaleroak bagara, metaleroak gara, ez? Bai. Ilerrira arte, orduen, batzutan gertatzen da ni ere kontzientea naz, tío. Igual, jo que se, segun eta zein talde bat kritikatzen zu gehiago. Gero pentsaten bazu hori, analitika honi guztiari, ez? Buelta bat emanda edo borobilduz nik esango nuke hori ez dala horren beste generoa edo artista edo incluso kanta, tío, baizik eta hori momentuan zer erakusten dutxun, zer sentiarazten dutxun, jotako horrek, ez? Eta hori, pertsona bakoitzak bere sarma edo bere kutsua emon aldotxola obra bati hainbat modu ezberdinetan, tio. Hori izango litzateke nire ideia nagusia horren inguruan, eta gero hori metal munduen asko kritikatzen dela, eske zer zango, zer gurozu esatea, tio. Nitzako igual metal mundua igual da ondoratu behar dan lehenengo gauza, tio. Bai. Hau olango kontuekin, tio, nik ezin dut. Ega da, nik uste, eta neuk beti, eta saiatzen naiz baitare, gitarrizketa guztiak ez dira izaten jende metaleroari, bale? Egia da, nik igual, etortzen denean gitarrista metalero puto amo bat, gaur bezala, nik disfrutatze dudala gehiago baita delako nire rolloa, niri pertsonalki gustatzen zaidana, ez? Baina mendik pasa dira Olat Salvador, pasatu da, ez dakit, era ezberdinetako gitarristak, ez? Orduan nire saiatzen naiz... Kristolako musikariak. Kristolak, bai, baina igual gitarrista bezala niri igual hainbeste aportatzez diatenak, baina bueno, esan nahi dudana da nik ere, igual orain dela 10 urtetik, gitarra lehen aldiz hartu nuenetik, 21 urterekin, orain 31arekin, daukadan nire irudia ere, metalero kritikoi izateko zea hontan, nik uste asko aldatu dala. Nik esan aldizut, joder, nahi etzait reggaetoia gustatzen, iruditzen zait gauza ikaragarri repetitibo eta aspergarria. Baina, gero, aztezea pentsatzen, eta, egin duena produkzio hori zenbat ordu egon da horrela sonatzeko, edo, ez dakit. Azkenean, nik uste azkenean beti aurkitu daitezke, kritikatu daitezken gauzak, eta beti aurkitu daitezke beste alde batetik, goraipatzeko modukoak, ez? Goraipatu aldituzun gauzak ere. Orduan da, igual, talde edo pertsona bat ez zaizula ondo eroitzen, orduan igual kritikatzen duzu. Baina zerbait esan algo zenuke baitare ona pertsona horri buruz edo talde horri buruz, segurazki bai. Bai, eske egia da, eta zuk esaten dozune, tio. Ni igual gazteago nintzanean asko zintrantsigenteagoa nintzan, tio, pero asako, zer espero dozu, tio, aldatzen goiez, eske bestela jai izango genuen, ez? Betiko intransigentzia horregaz, ez? Bai, egia da, tio. Da askotan esaten dutxuan, metalero, barruko metalero hori ere irteten zaigu, tio, batzutan, tio, eta askotan ez dakite, incluso hamen botatzen doten hausnarketatxo bat, tio, askotan igual lehen komentatzen genuen inbidiak, ez? Jo que se, elikatuta, ez? Bai, izan daiteke. Baina, bueno, ez dakit, bakoitzak pentsateko bere etxien, tio. Bai, zen askotan, joten dugu guk geure kontra, tio. Eske metal, bai, modernoa da, ez? Eta moderno horrek kakotzen artean, ostia, beldurra emoten dozku, tio, zergatik, zalantzan jarriko dau nire barruko metalpakoa, tio, ez dakit, tio. Aro berri bat da, ez? Old school ondo dau, new school, ez dau zertan txarto gonbier, ez? Sin más. Bai, batzutan irtetzen zaigu hori intransigente kutsu hori, tio. Sin más, gizakiak arelako, tio, jo que se. Bai, ala. Venga, entorriko gara pixkat berriz beste galdera hauetara. Tema interesgarria da, baina pixkat baitare. Bai. Dauzkat hemen bi galdera nahi izkizuanak egin. Eta bat da, imaginatzen dut baietz, teoria musikala baldakizun. Bai, ez? Eta, bigarren galdera da horre honekin lotuta, ea
teoria hori erabiltzen duzun kantu bat, edo riff bat, solo bat, edo zer gauza sortzerako orduan. Hala, gehiago zoaz belarriz. Eta gero analizatzen duzu, analizatu behar baldin baduzu ze egin duzun. A ber, eske zait okurritzen hau asaltzeko analogia bat, holan metaforikoago bihurtzeko, bai, eske nik esango nuke bien arteko kombinazio bat dala, tio. Vale. Alde batetik sentsazioen kontua izen behar da, osea, belarria eta hori guztie, eta gero bai, noski, belarri lehen esaten genuena, belarri hori ezituta dau teknika batenpean, ez? Orduen, teknika horrek da belarriari implizituki edo eskutuan esaten dotxuna hau lekuzkanpo dau edo horrek ez dozte ondo emoten, tio, baina zo zergatik da, teknika aldetik akizulako horrek ez duela funtzionatzen edo hori funtzionatzeko ez beste modu baten egon behar dalako sartute edo beste sekuentzia baten, hasin maz. Da gero formakuntza aldetik, baukate formakuntza zera teoria musikalean, da ondik jasotzen harinaz, zen hori ez da eteten inoz, eta inoz ez da eten bier, eta ondo dago, eta polita da gainera, tio, nahiko frikia da, tio, baina oso mundu polita da, tio. Da, edo nori gomendatzen diot, naiz eta instrumentu bat ez sartu, tio, bakarrik musika ulertzeko, tio, super ondo dago, musika, teoria musikalan, gitxienez oina sartzea, tio, gero ja, sartuko zu gorputz, beste gainerako gorputza ziorrenik, tio. Bai. Eske, eta, ostia, honeko ekarri dit burura, lehen justu aipatzen ari ginen gaiarekin lotuta. Dago, mitiko, badakizu lo de la, nola da, nola zaioa, la curva del aprendizaje deitzen dena. Bai, eta dela famosa curva del aprendizaje. Zuk uste duzu dakizula eta zuk dakizu eta movida hori, ez? Eta uste teorian honekin lotuta ere pixkat hori gertatzen dela, ez? Zuk ez dakizunean teoria edo ez zarenean igual hainbeste sartu ez teknikan edo ez teorian eta zeure buruarekiko igual daukazu kriston hori, estimua, kriston estimua eta ikasten zoazen einean ikusten duzu ez dela bukatzen, beti dagoela gehiago, incluso azte zara konturatzen, ostia, nik uste nuen medianamente ondo jotzen nuela eta inaiz konturatzen naizela pringau bat, eta azkenan dijoa, eta uste du baita, aipatu dugun heiteo horrentzat dela medizina nahiko gona. Ikustea denbora joan ala beti daukazula zerbait ikasteko eta ez zarela el puto amo, orokorrean. Are gehiago, tio. Nire ustez hasten zera ikesten, behin barrera hori apurtzen dozunean, tio. Behin konturatzen zarenean ez zarela puto amoa, tio. Eta inork ez dotzu esango hori, puto amoa denean, tio. Nik ezagutu dotezen hori, gitarrista punteroek, tio, inoz ez dotzezu entzungo, tio, holango hitz bat. Inoz bez, de hecho, todo lo contrario, tio, superapalak dira guztien. Da ganera lagun batek esan da, hori Petrucci ezagutu zuela, tio, eta berak esate ostan, tio. En plan, bera agertzen zala, hori, en plan, sin más, de buen rollo, edo sin modutan jantzita, tio, berak ez duelako zer esebez erakutsi bier, tio. Hori da. Orduen, horri erreparatzen badotxozu, tio, konturatzen zara, gehienetan, hori, berborrea gehien botatzen da benak, tio. Azkenean dira, ibilbide horren erdian aurkitzen direnak, tio, bizitzan bezala, hori jeiteo musikalean bezala, gehienetan dira, akorde bat eman ez dutenak, ez? Egia da. Eta haua betetzen dutena, ez? Hori, dozein gauza esan, ez? Bai, musika munduen, tio, nik esango nizuke hori, behin hasten zara hobetzen, tio, horma hori apurtzen dozunean, tio. Ni konturatu nintzen, egon nintzen ere, esaten dutxu dena, tio, behin konturatzen zara esarela germali, tio, eta ero, bueltatzen zara, eta klaro, urte baten, de repente kriston askunde emoten dozu. El puto amo, nagusitzen zara, no seke, superarroputza, eta gero konturatzen zara, ezagutzen dozu pare bat pertsona, tio, y torres más altas han caído. Da holan da bizitza, tio, da emoten dozu kriston hostia de realidad, da hor baukazu, nolan esango litzateke, bifurkazio bat. Alde batetik, tio,
zure hildoan jarraitu, tio, eta holan sortzen dira hori, lehen komentatzen genuen villanos de película de Metal Paco Resentidos, ala, tio, konturatu, eta, tio, igual, ez? Pertsona normal bat naz, tio, eta ez nire buruan daukadan jainkoa, tio. Hori, nahi gertatu zitzaidan, joan nintzenen akademiara con el maestro metalero o maestro jazzero eta, venga, a ver, te voy a hacer prueba de nivel, no sé qué, venga, toca. Vale, toca la escala pentatónica. Vale, la segunda posición. ¿Cómo? Tal cual. ¿Qué? Tal cual. Eta tipo horrek, egun hartan, eman zidan humiltasun baino bat, baino la harrapatu nindun, eta esan zidan, mea, chaval, la vida no va, sí. Eta ordutik niretzat izan zen, hori, kriston, zuk izan denzuna, ez? Konturatzea, bifurkazio hortan hartzea, el camino de ikasi behar dut jasa, ikasikoet, ikasi behar dut teoria musikala, ikasikoet. Eta ahalik eta onena izango naiz, baina inoiz flipatu gabe saiatuko naiz baita, erroiat. Hori da. Nezo hori izan. Garrantzitsua da, tio, eta guztiok izen dugu hori, bifurkazio hori, Kontu da batzuk ez direla ohartu, tio. Da, oharkabean hartu dute hori, eskubitarako, bidea. Bai. Vale. Venga, ja, ez dugu kompozizioatik beste hitz egin, baina, bueno, amaituko dugu zati honekin, kaldera honekin, eta ja jungo gea a la teknika, hemen jendeak nahi du ikusi traia. Vale. Orduan, azken galdera da, eta baita zeta lauri buruz pixkat, zeta laun zentratuta, zer da zeta lau? Demokrazia ala diktadura. Hostia, zein galdera ona, tio. Bai, historia bera bezala, tio. Ziklikoa da, ez? Vale. Batzutan diktadurara goiez, tio. Da beste batzutan proletariotzaren diktadura, tio. Da, ez? Jo que se. Batzutan, depende. Zen ganera nahiko gaiteroak gara, eta izan gara beti. Da orduen batzutan, tio, batek hartzen dau, ez? Ez dakit. Agintea edo, baina ez modu txarrean ez da inondik inora, Baizik eta besteek ez dabela la ingure, orduen. Batek hartzen dau, zera, agintea eta zinbaz, azten da, jo que se, demagun nina zela, da, ostia, jartzen azatope, tio, abeitu, hamen hiru kanta, beste, ez tal, no seke, tal, azten gara iztabaidan, da horretatik, pasaten dugu nolabaiteko filtro bat, eta gero, hortik urteten da. Baina ez nuke esango diktadura bat denik, egon naz diktaduretan, Bai. Eta izan naiz diktadorea, bebai. Hori bebai kontziente izen behar gara, tio, lehen esaten genuena, tio, bizitzak jartzen dutxu, proba horiek, tio, eta hartu aldozu apaltasunaren bidea, tio, edo keba, tio, naiz el puto amo, eta da, asako de grupos, naiz eta grupo, da grupo punteroak, tio. Jundira saborrera, tio, horregatik. Arropuskeriatik, eta holango mobidengatik, tio. Ez dau merezi. Inor ez da, inor baino gehiago. Bai. Nik uste dor baita dagoela igual, taldearen sortze momentuan nola establezitzen dezun gauza, adibidez, ez dakit nola zalda, adibidez, Joe Satriani, ez? Como konzepto, ez? Eta Joe Satrianik niak edela kantak berak egiten ditu, ez? Eta euskalatzetik bere lagunak direnak, baina ordaintzen dionak diru bat, en plan de, tu toka esto, fin, ez? Ordan, claro, diktadura bada, baina... Bai, zentzu baten, baina bakizu zertara zoi, ez? Hori da, baina da taldearen zorreran establezituta dagoen diktadura bat, ez? Nik sortuko banu, Mikel y los Mequilepildis, orduan ez da diktadurarik, tio. Zeukera bakitzen zu sartzen zarena, ez? Bada diktadura, baina dikta blanda. Bai, jo que se, deitu gura esun moduen, tio. Bai, hau konsenso bat, tio. Hori adostuta dago, ez? Hori da. Ez litzateke izango diktadura bat, ez, baina ez eta laun kasuan ez da horrela. Igual batek aportatuko dau gehiago edo beste batek gitxi hau, tio, almenen edo, jo que se, ezagutzen arabera, tio, bai, nik esango nuke... Ez
ez dauela orekatuta, beti, inoz ez dalako egongo, tio, beti norbaiteke jarriko dau apurtxo bat gehiago bere partez, eta igual beste batek jarriko dau baina ez musika aldetik, baizik eta sare sozialetan, talde bat. Lehen komentaten genuen, talde bat ez da bakarrik musik, orduen, jo que sé, depende, igual da ez bakarrik zuk esan doztezuna, ez horreraren arabera, baizik eta bakoitzaren izaeraren arabera, ez? Nik adibidez ez dut nire burua ikusten sare sozialak ondo mareiatzen eta bai ediz konposaketa lanean asko sobeto ikusten dut nire burua. Bai, azkenean pertsonalidaderen arabera dela baitaren lan zatiketa hori, ez? Bai, guztiz. Bata da supertraiero, horrek ziurrenik banatuko dago askoz gehiago lana, eta askoz pasotagoa bada, berdin emongo otxo sare sozialak eroatea, konposaketa lanak egotea, eta dana egingo dago erdipurdi. Da besteak burua utziko du, naiz eta lantalde edo horretan ez egon. Osea, gura dotezan, naiz eta sare sozialak ez eraman, burua utziko du eta aserreak hartuko ditu horregatik. Ez dakit. Hemen ari dira txatean, barkatu txat ez dizu dala kasorik egin oain arte, baina eginen gauza interesgarri esaten. Eta zate batek, Serra y los Surreris. eta libe urrutia esaten dio, azken horrek oso ondo sonatze dula. Aidea elkarrenen artean barrez. Baina, ikuste zaitudan ez hor puari ematen. Goazen teknikaren atalera, bale? Galdera batzuk dira, sin más, erantzuteko normal, beste galdera batzuk erantzun behar dira gitarrarekin, bale? Perfecto. Orduan, lehenengo galdera da, normalean ia guztiek ezetz zaten dutena, baina nik daukat esperantza zuk baietz ezatea. Eta teknika rutinari badaukazu. Rutinario, seguro ez usan, praktika rutina bat? Bai, rutina bat, egunero, edo behintzat gitarra hartu, eta beti gauza bat, igual ez beti gauza berdinak, ez zara ongo beti eskala berdinak egin da, igual, ben ja eskala horiek egindakoan beste zerbait, edo, baina horrelako zerbait daukazu, ala ez. Zer gura oso, ondo geratzea, ala... Egia, nahi eta egia. Egia da, depende, tio. Egunaren arabera, tio. Lehen komentatzen genuen, tio, ez gara robotak, tio. Orduen, batzutan igual, klasetik edo lanetik, eltzen basara eta gure basu zerbeza bat hartu, tio. Zerbeza hori hartu. Ni ez naz el Estepario Siberiano, ez naz Borja Mintegiaga, ez naz... Gura dut esan, da ez dut izen nahi, oza, tximaz, hor bebai izen bihar dau bakoitzak bere helburua, ez? Bueno, igual, nahi izango nuke, baina ez nau horren beste arriskatzeko paperean, ez? Ez zaude prest, hainbeste hartzeko en el tintero esaten dena hortara iristeko, ez? Hori da, orduan denboraldiaren arabera, ematen ditut. De hecho, denboraldiak, tio, super zorrotz praktikatzen da normalean, holan jartzen nazenean, 2 ordu egunean gitxienez ematen dut, ez dio. Da beti saiatzen naiz, hori bai egia dala, gitxienez ordu erdi, ordu bete praktika, zorrotza bada beti onuragarria izango da, tio. Naiz eta denbora aldetik ez du ibili, osea hori bai egunero saiatzen naiz, beti. Baina beti ez da ematen. Baina saiatzen naz. Hartuko dut baiezko bezala. Bai. Ondo. Osea, gure bazu galdetu hori, ariketei buruz, edo zune, Bai, adibideren bat eman nahi baldin badezu? Beitu. Ontxe batez be, nau praktiketen sweep pickina eta hori, tio. Zen, identifikatu dut ahulgune bezala. Vale. Ez dut gehiagira erabiltzen, batez ere beti erabiltzen dutez, hori, 3 sokeko sweep pickinak eta, baina ontzen abil, purtsu bet, hori, 6. soka bat sartzen, soka guztietaz mobitzen apurtsu bet, da tempoak igotzen, da superpraktika mekanikoa, tio. Gure basu ezagutu, tio, da puta mierda bat, Osea, ez dotxot, ez da nire txai okerrenari gomendatzen, tio. Baina, hori, metronomoa jarri, da, hasi. Entzuten da, ez da? Bai, entzuten da. Bai.
Ez que, karo, nola nik ez doan ez entzuten, tio. Nahi batzu jo momentu baten ikusteko ni nola ari den sartzen den nivel de volumen, baina bai, nik entzuten dut. Ah, vale. Igual diozu volumena gitarrari nahi izan ezkero, baina ondo. Vale. Bai, entzuten da. Vale, ba hori izango litzateke. Batez ere, osea, hartu, da, claro, ba, azten zara hori, hiruekaz, ez? Sin más, gero sartzen zara, ba, adibidez, seikoekin. Da, lan. Osa, hon nahu apurtxu bet flipatzen, tio, esaten dutxu dana, ez nabil horren ondo teknika honekin, tio, eta nagaritzen da momentuz. Bueno, ere grazien dit, zu pikina da nire debilidea, brulululan atoda, hostia, 180 semikortxeaz. Nabari da, apurtxu bet zikin badagoela, tio. Saiatu naz hori flipatzen apurtxu bat, da gero soinua jarri doanean, tio, puf, igual, pasako gara beste galdera batera, tio. Ez pentsa, nik azte baldima naize asko zobeto sonatuko unik, ez daukat justu soinua jarrita orain, baino... Ez que hain azkar, tio... Hori da. Ez que oso azkar, tio. Batez beda, zera, nolan esango nozun? Sinkronizazioa. Sinkronizazio kontua, tio. Bai. Horregaz lagundu nau, pillo bat, tio, ohartzea esku honetaz, tio. Beitu, nik adibidez egiten dutena da purtsu bet desberdin, normalen jendiak egiten dau, gora bota eta bera bota, sin más. Bai. Sekuentzia super erraza eta automatiko, ez? Bai, nire adibidez, hirugarren hori bera emoten badot, tio, Vale. Igual 10 BPM igotzen dut, tio. Bai, makarrada. Eta ez bakarrik BPM, baizik eta garbitasuna, tio. Ez que, holan nik esango nuke, ez que ez daki dala, incluso. Ez? Osa, geratzen zaitor, ulertzen nolan aparkatuta, tio, bai. Bai. Sartzen dituzu lehenengo eta bigarrena behera eta bestean eta behera gora. Egin beharrean gora... A ver, hau ja duda, en plan de... Bai, hori da. Niki bai, ez? Niki bai. Niretzako hau izan da deskubrimendua, Claro, es que lehen zaitezen guztiak behera. Guztiak behera, da gero gora, baina karo, Claro, eta Claro, es mucho más difícil, joder. Claro. Nik egiten dut horrela. Baina hori, alango gauzak, ba bueno, ikesten dozuzanak, igual betian ikes egin dozuzanak txarto, tio, da kontu horik aldatzea, tio, da berri sartzen dozu errepidea, tio. Hori asko gertatzen zaigu, hori autodidaktak izan garen hori, tio. Da ondala urtebete hasi nintzen hori eskolak jasotzen, bebai, da nabari da pillo bat, tio. Okerrez banago Borjakin aizea, ez? Borja Minteakin. El mismo que viste y calza, majo. Es que... Hori bai dala potro bat, majo. Itzein da nago behakin, a ber, egunen baten oin etxe berrian dagoela eta, bueno, a ber, si egunen baten... Oitu barria. Lortzen dudan berarekin eukitzea sola saldi hau. Aunque sea en castellano, me da igual, gitarrizketak euskeraz dira, bai, baina, bueno, es que Borjakin elkarrizketa bat eukitzeagatik, tio, es que da, eta, evidentemente nigatik, baina baita jendeagatik, tio, pixkat Euskal Herri mailan gitarra jarraitzen duen jendeari emateko hori, tio, es que da un monstruo, es que... Bai, da makarra bat, tio, da ikusten bazu zuzenean, ez dakite ikusi osun, zuzenean joten, tio. Resurrectionen ikusinean. Hostia, ba, gu ez ginen heldu. Ez? Gu ez ginen heldu, tio. Jun nintzen lagun bategaz, tio, eskuz-esku, eta ez ginen heldu, tio. Autobus puta esan heldu, tio. De pena. Egon zen... Justo. Heldu ginen, kanpin den da, zera, jarri, da, justo, entzuten zan hor urrutik eboke edo. Ja.
kabuen dios, tío, horra heltzeko gainera hartu behar gentun lanzadera, ez dakize, hostia, tío, ez ginen heldu, ja. Joder, ze pena. Gero beragaz egon ninen, baina ez ginen heldu, tío. Putadon. Ja, egon zen nahiko guapo, baina ez dizuten mediarik emango guazen urrengo alderakin. Zein da zure teknika favoritoa? Alternate picking. Alternate picking. Duda barik, tío. Adibide bat? Duda barik, tío, yo que sé. Ai! Eres Alango... alternatero, eh? No, Bai, a saco, tío. A saco. Brutal. Bai, hori da nahiko... Eta... sin más, eskala egotzea. Gero badauz movidan saiagoak. Ja. Horren munduan sartzen basara, ja... Nez gehiago legato, en plan, soy un vago, tío. Aha, bueno, baeko bere kontu, Baeko bere kontu, tío, gero... Bai. Zeran da hori? Necrofagista... Ba, ni puta idea. Ni puta idea. Stab Wound? Ez dozu zaguna? Vale, es que baeko... Metalero nau baino, ez pentsa naukanik oso estare nau mitiko, el que se sabe todos los grupos, el que se sabe, en plan, ni nau nere oso mis grupos muy bien, baino besteak... Entzun, Necrofagist nahiko ondo dauz, tío. Apurtzua tolde school, tío, niri erakutsi doztozan Borjak. Da dira hori, super teknikoak, tío, da mundu horretan sartzeko, dauz super ondo, tío. Vale. Zenbadekoz hori, sweep pickinak, tío, da gero alternate potenteak, eta baeko legatoren bat, tío, lehen, ez dut gogoratzen nola... Ez dut gogoratuko, tío. Ez dut gogoratuko nola san, baina san holan lik nahiko guapo, tío, gero etortzen basait, ea etortzen basaidan. Vale. Bueno, teknika favorito galdetu dizut, oen galdetuko dizut, gehien kostatu zaizun teknika. Alternate picking. Gehien kostatu. Bai. Biak, en plan, el que más te gusta y el que más te cuesta. Fijo. Bai, Fijo. Vale. Eta, bueno, da un pickinga, tío. Da un pickinga naiz, mierda bat. Mierda bat, tío. Ez dot inoz joten, tío. Ez dot inoz izen morren beharrik, tío. Orduen, yo que sé. Porque eres de alternate. Hori da. Hori da nire máximo, ganera nahiko zikin, tío. Bueno, da. Ta hori egiten badot igual minutu batez, urdulizera eraman behar nauzu, hospitalera. Queda. Vale, badago kontzertutan edo ensaiotan edo orokorrean, baina bueno, bai, gehien bat kontzertutan edo ensaiotan jotzen ari zenean ja zaudela pentsatzen, en plan de, se viene, en plan, badator zati hori, en plan, zatiren bat kostatzen zaizuna, zatiren bat eskatzen dizuna pixkate prestakuntza extra hori bezala ukitzea. Badago lako zatiren bat? Bai. Adibidez? Vale, venga. Zetalauko daikogu bertxinu bat, dala aurrera altxasun kanta. Vale. Txarrerari honena. Bai. Da, sartzen dugu solo bat, da ora ausartu nintzen, ba hori, apurtxu bat sweep pickinak sartzen, eta da gero zuzenean saiatzen naz hori, sweep pickin horiek, ba apurtxuet makarrizatzen, ez? Vale. Da orduen, karo, zuzenean joteko, ba bueno, apurtxuet izerdia jausten zaite alboetatik, baina bueno, botako zota. Hombre, claro. Oain, ahotsa ez dizuko entzuten orain, Zaki zer, ahotsa ez? Bale, nahi egindek, bale.
Ba, eske... Guapísimo, ondo, joder. Ikusten danez, tío... Ba, baino... Kostata. Joder, baino, eske ikusten danez baita ere... pedazo sweep. Bai, a ver, berez, eske, claro, depende. Hau Borjari erakusten badotxo, tío, esaten dozta... A ver, ta normala dala, bai, egura dut esan, ez dala sweep holan super saia, berez. Osa, bueno... Maiorra, osa, menorra... Bai... Posizio mitikoa, bai. Gero... Maior hori, bai? Maiorra, Bai, Maiorra bebai, bai. I beste maior bat, Bai. sin más. Kontu da hori, sartzen badotxote distortzio holan apurtxo bat naskagarria. Urduri egotea, izerdia tal, kombinazio horik okerren, abajo. Eta, hostia, sweep tappinga ze moduz? Zeda ni gauza bat saiatu nintzen eta, me cuesta. Zer dinozu, tipo... Sweep tapping, bai. Ez, egin dezuna momentu baten... Horia, sweep pikina eta justu enlazatu sweeparen azkeneko nota. No sé, da gauza bat. Bada super errekurtso ona, tio. Bai. Ganera, niri esnazela trebena hori sweep pikinarekin, tio, denbora purtsu bet eskaintzen dozte, nolan bir kolokatzeko, ez? Vale. Zera, hau egiten badoz, claro, hortxe oso askar jun biernaz, da horrek igual zigortzen nau, baina nolan lehenengo pua hori, ez? Bai. Pua emon beharrean, da, atzamarkada, ez? Edo Ja, pudo. bai. Ez? Bai, hori da baita... Kuriosoa da, Osea, oitzen basara errazago egingo jatzu, ez bazu inoiz proba normalea da lehenengo aldie arrotza izatea. Bai, benetan, gobendatzen dizu, tio, nahiko errekurtso ona da, tio, niri behintzat laguntzen di, tio. Da, bebai, igual, apurtxu bat naskagarria egiten badozu suipina, nola nota gehiago entzuten diren, hostia, zein trebea da, tio, jendeak... Claro. Hori dira trukotxoak, tio, publikoarekin ere jolastu behar da. Vale. Ba, ja, atalontan, gelditzen zaizkigu pare bat, bueno, 3 galdera. Eta galdera hau da, bai, lasai Iker, bazekiat. Lagun bat esatizien ere gitarra ez dela entzuten. Hain hau bukaerarako gordetzen zeusteat, hobedala gaur bere gitarra entzuten ere entzutea baino. Orduan, orain eskatuko jat, testa, bale? Berez hau hasiban tapinaren testa bezala. Baina, nik beste guzti bezala emango izkiat 3 aukera. Nahi diat, tapinaren testa, haudek, rifardo de tapin guapísimo, rifaren testa, rifardo guapísimo, sin más, edo arpegioaren testa, dela arpegio polit guapísimo bat. Aukeratu 3etako bat, eta jo. Vale. No, de hecho, markatu ez, Borjaren ikaslea izan da, hace un tap. 3. No me jodas, Ez, hace un tapin. Tapin? Venga, vale. Nik uste izango dala guapísimo hori. Baina, entzun, hortik entzuten da tonoa horren satarra, tio, eske nik ametik entzuten dut supera raro. Jo, a ver. Ez da purtsu bete estridente? Agian pixka bat, baina bueno, ni tan mal, Ez? Ni tan mal. Vale, ez dakit, Osea, sin más. Azkenean, bideollamada bidez egiten ari garela kontuan izan, da no sé qué, tal, ni tan mal, Ez que lehen mondozte, tío, da, joder, Nabil horrekin, bai, hostia, harritu nau horren zigina izetea. Etzu, kenduko eta botxa momentu baten, bale? Bai, tranquil. Bai, nahiko ondo, tranquil.
que txarto emoten dozte tapina, tío, nolan super sikina dala. Ja, a ver, eondek ikusi horrek momentu baten como que kostatu zaikela, baina eondek guapísimo, además. Joder, egin behar mitiko el de Van Halen, no, ondek movida asko, tío. Bai, es que... Tipo arpegio menor bat. Bai, pero pasaten naz, eskala blusero bat. Bai. Hor, alterada bat edo. Rollo disonanteago, da sartzen naz gero, suite minor. Da ja, esalditik urteteko. Eta hau zer da, Borjaren etxeko lanak edo... Zemaz, komposaketa propio bat. Hola, komposaketatxo bat. Joder, guapísimo. Berez erabiltzen duten nahiko klitxe ideia, tio. Vale. Ez berez hau, bai mugitzeko, tio, jo que se... Edo alangoak, tio, en plan, ala mobiduteko tipo leku batetik beste. Bai, edo ez da gitarra rapatzen dena oso ondo. Bai. Da tipo eskabla bluseroa edo pentatonikoa, hain beharrien... Bai. Sin más, nolan zabalik, hartzen dozu beste... Tapinarekin. Botatzen dozu, beste posizio batera, tal, eta ematen dozu el puto, vamos. Ez deko misterio handirik, Vale. Da, venga, azken bi galderak eta ni hurbila jungo gona momentu baten eta utziko haut jendearekin pixkaten musika jotzen, bale? Hor ja euko aukeratu zen egin jo. Baina, hasteko, bale, behatz ekstra bat euki beharko hauan, non eta zer gaitik? Tio, jo que se... Garapena inteligente da, tio, ez badako guzo zergatik izango da. Bueno, baina euki ahalko bazenu? Eskerreko eskuen. Más es red. Claro. Ados. Edo eskumakoan, tío, yo que sé, txikanito edo alango bat basara, tío, de ultratapin. Yo que sé, arranca Enrique, ez? Ados. Eta hau da, pixkat, beste kaldera klasiko eta kontrovertido hietako bat, ze ez gara oso ados jartzen deno, bale? Nik nire iritziak handaiko argi, jendeak dauka bere iritzia nahiko argi, baina, bueno, batzu esate dute gauza bat, beste gauza bat. Ordan, zure iritzia jakin eget. Zure ustez zer da hobeto, edo kontzertu batera joan beharko baldin bazenu jotzera, zer eramango zenuke. Gitarra on bat, ampli txar batekin, ala gitarra txar bat, ampli on batekin. Beitu, ontxe bertan, dekot, gitarra on bat, eta sonido mierda batekin. Osea, que, jo que sé, ni behintzat, ohartutan hau, egoera horretara. Vale. Orduen esango nuke... Ez que ez dakit, Gitarra on bat. Bai zu zein dan kontue, tio. Karo, gitarra on batekin, zeu gustora zagoz, bai bestelako, gainerako jendea ez. Bai. Aldrebez, gitarra txar batekin, zeu ez zauz bat ere gustora, tio, dalako puta mierda bat, bai jendea, ondo egongo da, zen berez kanpotik entzuten dana, ondo dagoelako. Ja. Orduan, jo que sé, tio. Depende, beste gitarra bat egongo da, holtza gainen? Igual nahiago ni eroso gote, Bai. Joder, orduan erraz, tio. Orduan gitarra ona. Nire volumena jeitsi, tio, da ni gitxienez atxamarrak izeteak kontzertu ostean, tio. Ados. A ver, eske hor, berez galdera hau da nahiko, egin ditzakegu matiz pila bat, ez? Zer da gitarra txar bat? Ze, berez prezioagatik izan daiteke txarra? Ze, joder, badago, ez dakit Harley Benton batek 150 euro, izan aldu medianamente komoda. Ampli txar bat zer da? Hor dago matiz asko, ez? Baina nik normalian gitarra txarra esaten dudanean esan nahi dut, Mythica Academy... Bendin, erditonoko bendina. Eta ja, tomar por culo. Latigazos. Incluso mitiko dena afinatu akorde bat jo. Eta akordeak ez dula ondo sonatzen. Hori da berez gitarra txar eredu hori, ez? Baina, bueno, sin más. Ulertzen dut baita esan nahi. Nik nahiagot hori gitarron bat, tio. Bai, vale. Searo, tio.
Claro. Gitarra bat con una academy baita, La marka txarra da academy, hemen. Vale, bai, bueno, jo que sé, gitarran bat, Harley Benton laure, €1 Harley Benton bat. Ni pa ti, ni pa mi. Eta ampli, laureun €500 beste zeo zer. Hor ja... Media gama, tío. Media eta media, okei, ez? Claro, hori da. Dana, ez? Dana horikatzen da, tío. Ados. Venga, ointxe etorriko nauk eta bitartean, jo zerbait, ados. Vale, badau jartzeko modurik YouTube edo irakurtzeko txata eta hori. Bai. Jasartze baldin mazara YouTubeen gitarra euskarazen, hor gaude, bale? Ointxe nator. Ez dago arazorik, ez? Ez da bikoiztuko edo alango. Ez dut uste. Vale. Nahi batzuk geldituko naiz, ez, sartuko litzateke hemendik, batzuk entzungo dezuk askotatik, baina... Claro, entzungo dezuk askotatik zure gitarra retardoarekin, Muteatzen dut. Vale, ados. Venga, ontxarte. Venga, pues. Bueno, nik bakarrik entzun dut azkeneko zatia, baina, bueno, parece que ya está bien, ¿no? Bai, Betxegat, entzute zaik oso baju orain, igual ez tekigo oraindik mikrofonoa, bai, ahotsa.
On bai, ez? Oin bai. Bai, hori, geratu nazela putzu bat moska, tio, tonoarekin, ez dakit segatik, tio, emoten dozte arraro, tio. Igual... Oso satarra, tio, oso zikina, ez dakit. Ba... Ja, igual, bai. Baina, a ver... Etzakeaz esan nahiat... Igual oso distortzionatua bai, baino izan gabe desagradablea. Baina, bueno, ez etzakeaz. Bai, netzat bai. Bai. Zute fiatzen naz. Bueno, gero... Ez ganetik entzuten dot kristona nabasa, tío, te lo juro. Gero igual entzungo de directo, zango, vaya mierda, ese no tiene ni idea. Bueno, ja amaikak amar gutxi dituk, orduan, ja azken atalera pasatuko ditukela pixka dire gusto pertsonalak, vale? Eta saiatuko dituk hainbest, ez luzatzen pila bat, vale? Vale, perfecto. Momentu bat, nolak ez zaiola entzuten? Nori ez zaio entzuten? Berari bai, entzuten zaio. Hitz egin pixkat? Bai. Bai, entzute zaio. No me troleiz, Trole horik ez. Vale, oin bai ez, vale, listo. Ba hori, gusto pertsonalak. Dituk pinpa, bat bestearen atzetik, vale? Lehenengo alderaek, talde gogokoena. Talderik gogokoena. Bai. Jo, eske ezin dozte suskatu desenrollatzeko, tío. Ezin dozte suskatu desenrollatzeko, macho. Bueno, enrollatu pixkat. Esan bost, jo que sé, tío. Eske bestela ya... Bat. Baina, a ver, pentsatu, momentu zain hau taldea eskatzen, baina, bueno, gero egongo dituk beste galdera batzuk ere gustoekin relazionatuta, así que... Euskal Herri mailan? Orokorrean. Bleed From Within edo Malevolence. Vale. Euskal Herri mailan Governors. Vale. Hori da nire triplea. Disko gogokoena? Disko atela zua, Bai, entzuten dut playlista edo, jo que sé. Ja, esan... Governorsen... Iesi deitzen da, azkena. Iargi saltzaileak edo. Ni puta idea. Guztia gustatzen zaizkito, osea, que Governorsen edo zein dizkat. Vale. Gile gire esatek Txerri Ugerrak? Hostia, bai, Txerri Ugerrak. Bueno, bai, baina... Bueno, bai, ez ditut ezagutzen. Igual kantaren bat entzun da, baina... Ke ba. Ea, hori, gaur egon igual ja, disko konzeptoa ja incluso dagoela pixkat, bari, playlistekin eta Spotifyekin eta mundu honekin ja pasau de moda, tío. Gelditu da pixkat pasau de moda kontzeptu bezala, ez? Guztiz. Lehen komentatzen genuena, tío. Ezinbestekoa da, tío, moldatu behar gara. Holanda bizitza. Bai. Single, EP, hortik doa gauza, ez? Vale. Single EP, edo, eski incluso hori, single EP baino, Bai, ez. Makarrada, tío, bai, single. Da segun eta ze estilo, are gehiago. Single, produkzio grafiko potente batekin eta arranka. Bai. Bueno, hirugarren galdera da, kanta gogokoena. Beitu, aterako te Spotify, tío, eta agertzen den metal pakeo, lehenengo metal pakeo, hori izango da. Erraz egiteko, tío, eske bestela hasiko naz, eta... Jo, eske justo... Etzaizu batera nahi zenuena? Venga, Rise Against Injection. Temazo. Vale. Temazo. Vale. Hau galdera hau ez diet egiten guztiei, vale? Hau egiten diet pixkat ulertzen dutena bueno, teoria dakiten jendea egiten diot galdera bakarrik, orduan. Modo gogokoena. Edo sonoridade. Lidio. Ok. Vale, eta lokrio bebai. Lokrio bai, Uf, turbio. Ni naiz, como buen metalero neoclásico... Frigio dominante. Claro, hombre, no. Venga, Dream Team bat. Dream Team en el sentido de... Vale. Una alineación de músicos brutal.
Dream Team edo Chaotic Dream Team? Nahi dezun bezala. Incluso jartzi baldin badezu, no sé, ni zer dakit, Freddie Mercury Slayerreko bi gitarristekin, eta... Nik esango nuke Evil Dream Team, en plan, todo lo contrario. Evil Dream Team. Dream Team esan diat, Dream Team esan behin. En plan, socorrazo. Vale. Apunta dutuko jat, como... urrengo Ideia bezala, tío. Bai, esta galdera txarra, Claro, en Dream Team baino gehiago, tío, en plan, yo que sé. Bueno, baina igual atera daiteke alineazio bat alkarren artean funtzionatuko lukena ondo baita. Bai, baina dinot, kabeza de kartel okerrena ateratzea, tío, eta horrekin festi bat egitea, tío. Evil Dream Team guztiekin. A ver, Dream Team... Yo que sé, es que Bleed From Within ya de por sí Dream Team bat da, tío. Nahiko fanboy naiz, tío. Azken bola honetan, tío, nahiko in love haiekin, tío. Nik esango nuke, Dream Team, haiek, eta igual bateria kendu, silosin zen badauela bebai, eta igual Malevolen zen bateria, edo, es que ez da egit, edo Lorna Sorren gitarrista jartzea, Adam Demiko. Joder, Bleed From Within soloekin, ya te lo juro, izango litzatekele bai ala bai, nire talderik onena. Eta jo que sé, Chaotic Dream Team, Chus Di Felatio de Mago de Oz, baterian, Freddie Mercury abeslari bezala... Ya que sé, tío, ya parida moduen. Bai, apunta bideia, tío. Apunta dut. Nor berpiztuko zenuke? Bueno, matizo. Nor berpiztuko zenuke bere kontzertu bat ikustera joan eta kontzertu eta gero berriz ere zulora botatzeko. Hostia, zulora botatze hori, tío. Izan behar dutxo da purtsu bendazka, orduan, ez? Bueno, bestera batera egingo dugu. Nor berpiztuko zenuke y luego ya tú te olvidas. Botako dute zulora. Alexi Laio. Edo Eskorbuto falta diesen biak, tío. Eskorbuto... Hostia, Eskorbuto en kontzertu dikustea gracioso gozen. Brutal. Edo Alexi Laio. Alexi Laio. Vale, perfecto. Vale, zure ametxetago gitarra. Yo que sé. Es que asko dauz. Badago bat espezialki gustatzen zaizuna? Bai, eskerbesen bat edo, yo que sé, alango luthier batek egin. Vale. Luthier batek, izan daiteke kiesel, eskerbesen... Kategoria horretako edo sin gitarra nik uste 3.000, 4.000 talego baino gehiagokoa, en plan... Ja. Nik erabakitakoa, tío, en plan, diapasoia eta guztinik... erabakitatukoa, esango nuke. Hori da, como el esto de, en plan, guitarrista flipaoaren esto máximo, en plan de... tío, ponle palo rosa... Hori da. No sé. En plan, bai hori zertarako, porque queda papi, tío. Porque tiene, ¿no? Claro. Vale, gitarra gaipatu ditugula, ingo dizut, la resistenciako galdera, baina hemen egiten dut pixkat ezberdin, bale? Nik ez dut jakin nahi zenbat hiru daukazun kontu korrentean, nik jakin nahi dut zenbat gitarra dauzkazun momentu honetan, eta gitarra horietako bakoitza zenbat ordaindu dezun. Un poco de pasta, baino hain invasiboa izan gabe. Vale, bai, ados. Ontxe bertan ez dekotez asko, Vale. Hiru, nik zenbatzen dituala, hiru. Vale. Hauze, gehien erabiltzen dutena, bertunarekin eta hori. 800 eurotan erosi neban, nahiko presionean. Eta berria, erosi guan 800 eurotan? Ez. Bigarren eskuktik. Eta basekarren Dimarcio Crunch Lab, mitika pastilla, eta aldatu notzen. Eta hemen dekot legendary pickups Poseidon bat. Eta Dimarcio bla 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 bla, ez da egitzen bat letra, hemen lepoan. Gero, honen pareko bat, baina Floyd Rosearekin. Vale. Es que dau super guapo, tío, en plan dorauarekin eta ebanoa gaza hemen en plan ilune. Guapísimo. Jo, behitu atzeko partea, tío. Guapísimo, bai. Plan, bost pieza hemen oso guapo. Eta gero, hau, saltzen nabilela, bai da, tipo bardina, bai
Washburnekoa, en plan, Ola Englundek solare sortu baiolen, hauz esan bere signatura. Da, tipo lepoa igual estuagoa dala izango neuke, bai praktikoki bardina da, Osea, da saltzen ari naz, hau. Eta... haukat... Bueno, jendea jakin nahi baldin badu, zenbaten dago saltzen? 400 da erdi. Bueno, nahiko presio ona, Txat... Euskal Herrian bizi basari eroaten dotzue. Txat, badakizue. Ni momentu ondan enagolako nahiko pelatuta, baina bestela... Da gero nire Akademi Estrella lehen komentatzen genuela. Akademia da, la Yamaha da. Ez, Yamaha, tu. Baina nire Akademian txerako hori mierdon... Ja, hombre, ala... mueble bat. Alare Akademitik Yamahara dago saltoa, Baina, ez dago sekula jauzirik zen da, 80 euroko Yamaha bat. 80 pavo, Yamaha pack, ampliarekin eta jakarekin. Vale, está en el mismo nivel, bai. Nivel berdinean da. Kriston altzairua, tío, ez dagoela esertarako balio. Monumento faraónico. Vale, da falta dizkigu bi galdera, vale? Ja, dena amaitzeko, 11 puntuan dira, 5 minutu batik ez da zer gertatzen. Eta galdera hau da, nahi dut jakin zuretzat referenteak diren, zure ustez garrantzitsuak diren 5 gitarrista internazional eta beste 5 gitarrista Euskal Herri mailan. Vale. Internazionalki esango neuke pentsa beharko neuke Nekrofagisten gitarrista, hau Mohammad ez dakit zer, Obskurak izandako gitarristetako bat, ez dut gogoratzen zein Akroasiseko diska horretan zegoena, tio, tipoa ez, absoluto lokuron, ez dut gogoratzen bere izena, bai uste dut hispanoa zala, hispanoa dinotzen, ez dakit Latinoamerikakoa zan, edo Jason Richardson, mitiko bat gitarreo modernoan, eta Alexi Laio, esango nuke ere, eta gero, azkenengo biolan bonus track edo asko gustatzen zaizkit Sinister Gates, eta Charlie Parra, tio. Charlie Parra hau peruarra igoten dauzela bidizuak eta egondala jiran Saratogarekin, tipoa da el puto amo. Da ganera nahiko del school, tio, gustatzen zaidala errollo hori, oso pentatoniko, super rockero, tipoak bauka estilazo. Da gero Euskal Herri mailan, gatibun gitarrista. Aimar Arejita, bai? Hori da. Borja Mintegiaga. Ez que Borja Mintegiaga berez esan algenun internazional bezala, baina bai. Ez que, claro, baina ez que bestela, ez que ez dut horren beste ezagutzen Euskal Herri mailan, orduan erreserba dut bigarren eperako. Gorka Txagartegi. Gorka Txagartegi, bai. Lagune ganera. Entrevistatu nun hemen eta puto amo. Puto amo. Bai. Oso ona ganera, tío. Joder, oso ona. Miguel Salvador. Vale, hori. Izen zan jaseko gitarrista. Izen zan nire irakaslea bere garaian. Da bosgarrena, tío. Ez dakit. Comodín. Te observa. Está allí observándote. Hostia, vale, bueno, Gorostabel. Bai. Ez da nire gustokoen alanda be, baina... Cerrar sesión... Bai, ondo dago, gustatzen zaizkite, eta egon nazutagarren hainbat kontzertutan. Bai, ez da nire gustokoenetarikoa. Bueno, nik gusto guztiak errespetatzeko egin diat lanketa hori, bueno, en fin. Ez gara bizkarritan sartuko, azkeneko minutuan. Lasai. Ados.
Ba, oiniko jat, eta, bueno, igual honekin lotuta gainera ondo torrikoek nire azken galdera, bale? Venga. Oain arte pixkat jungo dituk ikusten ire gustoak, eta oain nahi dira jakin ire antigustoak. Eta emango jat aukera bat. Emango jat aukera bat, internazionalki ala Euskal Herri mailan nahi dekena, talde edo bakarlari bat, eta bere diskografia guztia ezabatzeko. Jolin. Melan, nontziok Mikel Serraren amorrua, melan, nontziok. Jo, ez da, talde naziren baten edo, jo que sé, es que ez nahi sartzen, es que ez nuke zebez ezabatuko, tío. Hau da, lehen aipatu dugun rollo hori dana, ze aiteko. Claro, nahiko pacifista nahi zentzu horretan, tío. Es que, jo, es seguro zuzatea. Igual, bai, badire taldeak ez jata sanat guztetan, tío, bai, eskin posible da. Talde bakoitzetik kanta, incluso kanta bakar bat ere ez gustatzea, tío. Eta kanta bat bada, kanta erdi. Ez dostardure. Baina ez que ez nuke esabatuko, tío. Incluso ez zaidana gustatzen, inspirazio bezala erabili daiteke kanta berria erabiltzeko. Oso poetikoa geratu da, tío, badakit. Baina ez dakit. Ba, igual... Greencore talderen bat. Dale, ari gara iristen. Ari da, bai. Greencore talderen bat, ez dakit, ez dut entzuten Greencore, orduan hartu edozin taldea boleo eta fusilatu, tio. Vale, ba, eskatuko izuten azkeneko gauza bada, eta hortako irekiko den nire riperra, jotzeko zerbait, vale? Jo hori, saiatu izatea zerbait, nik gainetik improvisatzeko moduko, vale? Metxedez? Venga, vale. Quiero ser super loko, Ritmika bat? Bai, ritmika bat. Berez, badakit, geldituko zela guapoagoa nik egitea ritmika eta zuk soloa, baina ez da ondo kuadratuko direktorako, orduan, bueno, claro, bai, lasai. Vale? A ver si... De hecho, beitu, egingo dugu gauza bat. Entzuten da? Bai. Kenduko dota botxa, Vale. Eta hementxe, bueno, nahi aldin batzuk jendea despedituz, hori, solo hau pixka batein, da ja hemen bukatuko dugu gauza. Bueno. Eleganteak, egon zarien guztiak, vamos, dotore baino dotoreak. Hori da, puto amoak. Eskerrik asko da, benetan. Ezarka da bero bat. Gaina gaur egontzatela, hori, gure zona de konfortetik kanpora, espero datorren astean berriz ere Twitchen ikuste elkar. Bagoaz, kentzen dut mikroa. Bai, eman. Improvisatu zeu nahi bat mazu. Se fini. Yo daroi. Ala, listo.